Bueno, no sé si sí. Bueno, arratsaldean guztioi, eskerrik asko gurekin izateagatik. Guretzako plazer handi bat da, ekitaldi honetan egotea, ikusten duzuen moduan, nazioarte mailako adituak ditugu, kasu honetan hiru zonaldeetan adituak, eta bueno, espero dugu zuen gustoko izatea, zuen parte hartzea bultzatu nahi dugu era berean, nola ez, beraiek hitz egingo dute, bai rulak Jordaniatik eta beste bi gonbidatuak hemen Donostitik, baina streaming bitartez ere jarraitzen gaituzte, Katerinak esan duen bezala, eta zuen parte hartzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Gustatuko litzeguke galderak egitea eta hitz egitea inolako zalantzarik gabe. Bueno, como decía, muchísimas gracias por acompañarnos esta tarde, vía aquí en San Sebastián, Donostia. Eskerrik asko, gurekin gaur egoteatik, hemen zaudenoi. Va a intervenir nuestra compañera Rula Amin y aquí nuestros dos compañeros Nicolás San Pedro y Mario Esteban. Nos gustaría, antes que nada, para que esta conferencia sea saio hau ariña izateko, zuen parte hartzea izan nahiko genuke, soilik Katerinak aipatutako hashtagak erabilita, edo sare sozialak erabilita. Gustatuko litzaiguke zuek ere hemen zaudenok galderak egitea, aprobetxatu hemen hiru aditu ditugula, aprobetxatu zuen galderak egiteko. El salón de nuestra casa. Ideia da, hau etxeko egongela bezala izatea, eta beraz erosotasunez. Rula Amin aurkeztuko dut, lehenik eta behin, bera kazetaria da. Palestinarra, Jerusalen jaioa, CNN-en lan egin du, korrespontxal gisa, orain Al Jazeeran lan egiten du. Nicolás de Pedro ere aurkeztu nahi dut, bera Zidoben ikerlari nagusia da, bertan eremu post-sovietikoaren arduraduna da, hau da, Rusia, Asia, Ertasia eta India, eta baita ere Mario Esteban dugu gurekin, bera Real Instituto Elkanoko ikerlari nagusia da, eta irakasle titularra da Madrilgo Unibertsitate Autonomoko Ekialdeko Asiako Ikasketa Zentroan. Rulak hitz egingo digu erdialdeko ekialdeaz, gero Nikolasek Errusiari buruz eta gero Mario Estebanek lehenik eta benitzen mango diogu Rulari. You in this conference, whenever you want, you can start. Katerina nos va a hacer aquí las labores. We can begin. So, ladies and gentlemen, good evening. And first, I'd like to apologize because I had to cancel the last minute. I was supposed to be with you, and I canceled on Katerina the last minute, and she had to work extra hard to include me in to find a way to do it. So, thank you, Katerina. Okay, so what has been the cost of the different Middle East crisis on Europe? And how do the Middle East policies and events affect Europe in such a large topic? But I'm going to try to focus on two points, borders, and that's what I will start with. And how the latest Middle East crisis and its dynamics with Europe had actually prompted people to look at things a bit differently. And I want to start with borders. Now, although the influx of thousands and hundreds of thousands of refugees to Europe had triggered some people and some leaders to demand for more borders, more restrictions, and more tighter measures on who can get into Europe and who can't. And even though it seems as if it's a logical urge, it seems for some people this is being perceived as more of an automatic reaction than a well-thought-of solution. Of course, when pressure mounts, people's urge to find solutions, any solutions, become so strong, they need to act sometimes. And this overwhelming urge to act sometimes actually overwhelms their sound assessment of whether this action would bring results or would actually end the problem. So it's understandable. However, I think, if anything, this Middle East latest conflict had proven that we live in a small village. No longer can we be safe when the neighbors are on fire. And it's a cliche, but it's a very good cliche to bring the point.
the increased security threat in Europe is real, and although the reasons are both domestic and foreign, the Middle East conflicts and the rising actors over there are sure major contributors. And I think many people realize and recognize this. Now, the extremist groups like ISIS have succeeded in luring European young men and women to join their ranks, not only to travel to Syria, but also to carry out attacks inside Europe. It's just one more strong evidence. They didn't do it, and they did it from Raqqa and Mosul over very simple internet lines, and with the most lame of arguments, but they did and they succeeded. And their success in reaching to these young men couldn't have been stopped by taller walls or less numbers of visas granted to people who want to come to Europe. Not only their ability to communicate, but more important, their success in making their causes and perceived grievances relevant to people living in France, Germany, and England, very far away and in a very different environment, young men and women living in completely different political, social, and economic systems than those in Syria or Iraq. Yet they were able to reach them. And they are not all sons and daughters of immigrants. This is not to dwell on the issue of how they were able to do it, but to take us to my next point. Now, Europe and the Europeans are trying to cope with the refugees crisis, socially, economically, and culturally. Not only at home, but also in trying to find ways to keep them at bay. More border restrictions, and through channeling funds to countries that host hundreds of thousands of refugees, like Jordan, like Lebanon, like Turkey. On the hope that if their needs were tended to adequately over there in these countries, they won't try to do the walk and immigrate to Europe. Now, how effective is that? But I think what's missing in most of the approaches on how to deal with the influx of refugees is to address it as a refugee crisis alone, to try to tackle it as if the refugee crisis only started when these people fled their homes and became refugees in faraway land, not in Europe, and its policies, and nothing that has to do with its policies or dynamics. I think more and more people now are realizing this approach did not work and will not work. The refugees didn't suddenly pop up out of nowhere, and they won't just disappear if money was poured in to feed them better meals. There are millions of Syrian and Iraqi refugees roaming around in the Arab world. Some are trying to get to Europe, some are trying to get to other places. And they come from failed states. Bloody conflicts have torn their countries. And partly that happened because of an accumulation of policies, not only by the region's leaders, but also world powers, including Europe. The refugee crisis reflects partly the policies that Europe had adopted in the past decades. The US and Europe had chosen to support dictatorships in return for oil, dictatorships in return for allies to their policies, dictators to support dictators in return for different kind of relations with Israel. And the world had turned a blind eye as governments crushed their opponents. They silenced the opposition, mismanaged their country's resources, and the elites abused their powers. Corruption spread, rule of law was ignored, people felt marginalized, voiceless, desperate, and no channels whatsoever available for them to try to change their lives, to push for the change they aspire to, or even to try to at least protest. This is what triggered the Arab Spring, a wave of protests that had swept all over. And then as regional powers tried to manipulate it to its favor, sectarianism spread and grew, internal conflicts erupted, states failed, chaos took over, and people fled for their own lives and they became refugees. The refugee crisis began then. Not that's when people started to see it, but the problem started much earlier. And obviously, we live in a world where we can safely say many share responsibility for the status quo we are in now. The refugee crisis, and maybe the Middle East event's impact on Europe, if anything, is that it is going to have to trigger questions, to question past policies and to question new approaches on how to deal not only with this, with the immediate effect of the crisis that we are seeing now, but on trying to prevent and immune any further complications. Questions like, can people live in prosperous economies and democracies when countries around them are living in hell?
Can these economies be protected? Can these democracies be shielded from the splash of violence and blood and chaos sweeping through countries just a few hours flight away, or more accurately, maybe a few hours of sailing away? I think these questions are on many people's minds. The involvement of Europe in the region will have to go beyond aid packages. If Europe is to be more effectively active in finding a resolution to its problems that some partly have migrated to as the war raged in the Middle East. I think these questions are being asked, and this is one of the major effects on what the conflicts in the Middle East, the refugee crisis, the rise of terrorism, had triggered within even Europe and in the discussions among politicians and among the people. Now, many, I think, are not there yet, but those who are trying to find long-term solutions, they're trying to find long-term answers that go beyond immediate reaction, are going there. How long can you live with that kind of setup and arrangements where countries are living in prosperity and others have no access to food, water, basic rights? How long, I think everybody is paying the price. And what does it tell about the future? What policies should Europe adopt to salvage the situation in the Middle East? This is not to blame Europe, I think, but I think many people in Europe now are asking these questions. And I think this is one of the impacts that the Middle East conflict is having on the continent. Thank you, Rula. Bueno, trasladamos ahora, después de la intervención de Rula, hablamos. Mi esker, Rularei entzun eta gero, Nicolás de Pedrori emango diogu hitza, bera aditua da Errusian, eta gai honi buruz galdetu nahi diogu. Ea, Europatik begiratzen dena, ekialderako, nola ulertzen da zure ikuspegitik, nola begiratzen zaio ekialdeari Europatik? Arratsaldeon, lehenik eta behin, eskerrik asko antolatzaileei, asko gustatzen zaite hemen egotea. Euskadira etortzen naizen bakoitzan egia esan tratu bikaina ematen didazue. Tira, Errusia, ba, uste dut Errusiak gaurre baduela mamia, ez da? Errulak esan dakoarekin ere zer ikusia duelako. Europar Batasuna hitz egin du bera, eta gainera Errusia beti bada Txinarekiko, harremanekiko, ekidiezina den bide bat. Errusiak orain interes handia pizten du, iritzi pasioz beteak eta polarizatuak eragiten ditu. Hori kontuan izan behar dugu. Eta iritzi banaketa hori sortzen da estatukideen artean, estatukide ezberdinek ez dute eraberean ulertzen Errusia, Europa erdialdean, mendebaldean edo ekialdean dauden estatukideak izanik, eta ipar eta hego artean ere desberdintasuna daude, ez da berdina nola antzematen den Errusia ekialdeko herrialde batetatik edo hego mendebaldeko herrialde batetatik. Nik esango nuke Errusia badela Europar Batasunak urrengo urteetako agendan izango duen gai nagusietako bat, arazo nagusietako bat. Orain, esango nuke URSSaren beheraldia detik aldebiko harremana unerik kaxkarrenean dago. Baina uste dute Murphyren legeari jarraituz harremanak okerrera egin dezakela. Posible izan daiteke denok ikustean nola egiten duen okerrera egoerak. Eta ziurrenik asko etzarete honekin ados egongo eta horrekin eztabaida sortu daiteke. Baina nire iritziz azken urteotan Errusiarekin izan dugun harremanak zerikusia izan dugu gaur egun zarkitu agotarekin Europar Batasuna diseinatu duen espazio hori. Errusia ez da horretan txertatuko, etzaiolako interesatzen. Zer esan nahi du horrek, edo zer dakar horrek? Errusia ez dela izango Europar Batasunaren aliatu estrategiko bat. Eta horre eztabaidatu dezakegu ere inoiz izan den aliatua. Nik esango nuke agian uneren batean izan dela, baina ez dut uste
izaten jarraituko duenik Europan gero eta adostasun handiagoa beharko litzateke behintzat Pirineoak ez ditu zeharkatuko ditugun ere batean ala ere. Errusia eta Errusiarekiko harremana bada harreman oso garrantzitsua bientzat, zergatik Europar Batasunean edo Errusian gertatzen denak eragin izango delako batean eta bestean, hori horrela da eta testu inguru horretan mugituko gara. Aldebiko harremanean badago beste elementu bat aintzat hartu behar dena eta da ikusmolde oso ezberdina daudela mundua lortzeko eta errealitatea lortzeko moduak oso ezberdina dira. Kremlinak egiten duen errealitatearen interpretazioa oso desberdina da guk edo Europar Batasunean ulertzeko modutik. Naiz eta berriro esan nahi dut Europar Batasunean edo Europan ez dagoen ere ikuspegi homogeneo bat, baudelako iritzi ezberdinak. Zenbat gai aipatuko ditut gainetik, baten batek interesa baldin badu sakonduko dut. 80ko hamarkadan eta 21. Mendeko mende hasieran Europar Batasunean esan daiteke zodela 80 urte 80ko hamarkadak izan zela urte alaiak mugak zabaldu ziren, merkatu bakarra ezarri zen, txanpona onartu zen eta pertzeptzioa bada positiboa, ez da, badirudi aurrera egiten ari garela, bakean dagoen Europa bateran mugitzen ari garela. Errusian aldiz, 80ko hamarkadan nagusien diskurtsoa da Versailera eskularrua jarrita, ez da? Badirudi mingarria dela eta diskurtso nagusia Errusian garai hartan zen humiliazioarena. Hori oso aintzat eduki behar dugu. Bi elementu nagusi daude edo funtsezkoak. Parametroak aldatu zituztenak, koloretako irautzak daude batetik, Georgiakoa, Ukrainiakoa batez ere, laranja, 2004koa, 2005koa eta udaberri arabiarrek eta Libian eta Sirian gertatutakoek badute zeregin funtsezko bat Errusian bere barnealderako eta kanpoalderako ikusmoldean. Eta eragina izan du ere modernizazioak huts egin duela Errusian. Ez ziren bete helburuak ziren Errusiaren modernizazioaren oinarriak ezarri ahal izatea, hori da egiteke duen gai bat, zeregin bat, bere modernizazio estrukturalak porrot egin du. Eta elementu horiek elkartuta Kremlinaren aldetik ulertzen da Europar Batasuna haien izatasunaren mehatxu bat bezala. Putinen erregimenak ulertzen du bere erregimenarekin lotutako guztia Errusia dela, Kremlina Errusia da, eta Kremlinaren zat txarra den oro Errusiaren zat txarra da mehatxu bat da. Badaude inflexio puntu batzuk. Batzuk izan ziren 2011ko abenduan Moskun gertatu ziren manifestaldiak, hauteskundeetan ustelkeria gertatu zenaren susmoa piztu zen, asko kaleetara bota ziren Moskun eta San Petersburgon, eta manifestaldi horien ondorioz Kremlinak martxan jarri zituen hainbat lege, gero nahi baduzue horri buruz hitz egin dezakegu. Kremlinak erantzun zuen Europar Batasunetik zetorrela ulertzen zuen erronka ideologiko horren aurrean. Iruditu zitzaion etzela zilegi eta bere lana izan da konfrontazio bat egitea Europar Batasunarekin, iruditza zaiolako ez duela zilegitasunik. Agian hemendik ez da asko antzematen, baina Errusiaren aldetik asko ikus daiteke konfrontazio hori. Eta Ukrainian gertatutako ari dagokionez ere, noski, Errusian dagoen ikuspegia eta Europan dagoena ez dute zer ikusirik.
Nire ustez, orain, harreman bilateraletan arazo bat daukagu eta erronka garrantzitsua daukagu aurretik. Urteak eman beharko ditugu honetan pentsatzen, eztabaidatzen eta Errusiarekin dugun harremanaren inguruan hausnartzen. Lehenengo elementua bada konfrontazio ideologiko hau. Konfrontazio ideologiko honen bitartez azaltzen dira Kremlinek aurrera eman dituen zenbait neurri, zenbait ekintza. Propaganda, desinformazioa, gerra informatiboa eraman izan da aurrera. Eta saiatu dira aurkezten Putinen gobernua eredu alternatiboa bezala. Eta horrek Europako segmentu asko erakartzen ditu, muturreko eskuinekoak batez ere. Muturreko eskuindarrak ari dira mugitzen gero eta alderdi kontserbatzaileagoetarantz. Eta horre eztabaida handi bat dago ere. Hori da elementu bat. Beste elementu bat. Indarra erabiltzen dela eta Errusiaren kanpo politika militarizatzen ari dela. Eta ziurrenik honen inguruan ere galderak egongo dira eta eztabaidatzeko aukera izango dugu. Zer gertatzen da Europan ikusten ari direla? Bakearen dibidendoa oso ongi egon dela, baina beharrezkoa dela inbertitzea militar armamentuan, gai militarretan. Krimea eta Ukraniako kasuek agerian jarri dute. Ikuspegi solidoa etzegoela. Horrek azaltzen du zergatik Alemanian, Merkelen Alemanian hartu duten jarrera inaktiboa Ukraniari dagokionez. Errusiak planteatzen duena da Helsinkiren aktan oinarritutako Europa amaitzea eta Jaltako Europara itzultzea. Potentzia batzuk daude, potentzia bakoitza bere eragin eremuak ditu eta kontrola banatu egiten da. Eta horrek hautsi egiten du Europar batasunaren ereduaren integrazioaren espiritua. Zein da espiritua? Harmoniza ditzagun gure merkatuak, izan gaitezen dena merkatu bakarra, eta horrela mugak disolbatu egingo dira, ez direlako garrantzitsuak, merkataritzarekin harremanduko gara, eta horrela ez dugu beharrik indar militarrak erabiltzeko. Ez da beharrezko indar militarra elementu zentral bezala. Hori ez baian jarri da, horrek indar berritu du NATO, NATO hamar urte baino gehiago zenamatzan pentsatzen bere zeregin posible horretan eta orain badirudi Fenixa bezala bere errautsetatik jaio dela eta berriro ere disuazioak agendaren lehenengo postuak betetzen ditu. Kezkatu behar gara ere Rusiak Europaren gainean duen eraginarekin beste gai bat lotuta. Putini gustatzen zaio sorpresak sortzea. Hori da bere ezaugarrietako bat. Berari gustatzen zaio besteak harritzen dituzten gauzak egitea. Eta Rusiako presidentea bada estrategiarik ez duen taktiko bat. Estrategiarik ez duenez, ezin dugu aurre ikusi norantz joko duen. Eta estrategiaz ari naizenean, ari naiz baliabideak egokitzeaz, helburu batzuk lortzeko. Errusiako presidenteak sinisten du badakiela zein paper izan behar duen Errusiak bere eremuan eta bere bizilagunekin, baina uste bat izateak edo jakiteak oso argi nola nahi duzu zerbait edo helburu bat horrek ez du esan nahi estrategia duzunik. Horrek noski erronkak ekarriko ditu batasunarentzat. La apuesta ya lo que está esperando es saber si la Unión Europea se acaba.
Bat ez ere, Europar batasuna amaituko ote den ere ikusteko zain daudelako Errusian. Mezu hori ari da edatzen Errusiako edabideetan. Soviet batasuna disolbatu zen bezalaxe, disolbatu egingo omen da Europa, eta horren zain daude. Eta asko dira ideologia horrekin ados daudenak, ideia horiekin ados daudenak, eta zain daude ea zer gertatuko den datorren hauteskundeetan, Frantzian, Alemanian, hurrengo urtetako hauteskunde horiek gakoak izango direlako, antza bide horretan. Eta Errusiarekin lotutako galdera handia zein da? Zenbat denboraz den iraunkorra edo jasangarria. Putinen erregimenak proposatzen zuen Putin adostasuna izeneko hori, egonkortasun politikoa, aberastasun ekonomikoa eta arrotasun nazionala berreskuratzea. Kremlinean zentralizatu nahi zuten berriro boterea, eta suposatzen zen Errusiako gizarteak onartzen zuela zenbait askatasunei uko egitea eta horren trukoan aberastasun ekonomikoa jasotzea. 2008 arte petrolioaren prezioa oso altu izan denez, oparotasun edo aberastasun hori handia izan da eta horrexagatik gogobetetasuna zegoen Errusiarren artean. Errusiaren ekonomiak zailtasunak izan ditu 2008-tik aurrera, krisialdi globalaren ondorioz, petrolioaren prezioen beheraldiaren ondorioz, eta horrere eragina du herrialdearen modernizazioaren porrotak. Putinek erabaki du zilegitasunerako duen bidea orain dela herritartasun arrotasuna berreskuratzea. Orain lasaitzen ari dira, baina Krimearekin beroaldia egon da. Errusian esaten zuten Krimea gurea da berriz. Eta uste duten guztiak azaltzen duela zergatik parte hartu duen Errusiak Sirian saltzen ari dira, zenbait gerra txiki, zenbait esku hartze, eta saltzen dute ondela garaipen ez da baideazin bat, eta horrek elikatzen du Errusiaren arrotasun hori. Bizi kalitatea, bizi maila, elikagaien eta barren prezioak okerrera egiten ari direnez, galdera da, hau iraunkorra izango den, ez dakigu hau iraunkorra izango den, nik kristalezko bola ondatu daukat, baina uste dut hau izango dela urrengo hilabeteetan ere ikusi ahal izango duguna. Eskerrik asko, erdialdeko ekialde hitz egin dugu, orain Errusiaz, eta orain Txinari buruz hitz egin aurretik, gogoraraziko dizuegu, hemen zaudetenoi eta streaming bideaz ikusten ari zaudetenoi, Twitter bitartez ere galderak egin ditzakezuela, #eudialogsekin, eta zuei ere gogorarazten nahi dizuet, laster galderak egiteko aukera izango duzuela. Gure hiru hizlariek amaitu ostean, gure hiru adituek amaitu ostean. Mario? Esa visión de Europa hacia China, que también influye. Europak Txinara begiratzeko duen modu horrek noski badu eragina ere, eragin ekonomiko eta sozial honetan, nola ulertzen duzuzu? Zer gertatzen ari da? Eskerrik asko Arantxa eta antolatzaileei gaur hemen egoteko aukera eman diazuelako. Eskerrik asko batez ere zuei, zuek hemen egongo ez bazinate ez luke zentzurik. Eta Arantxak esan bezala baiaia, etxeko egongelan bezala hasi sentitzen gara, hain ongi. Niri eskatu diate Europak Txinan duen eraginari buruz eta paperari buruz hitz egiteko eskatu didate. Eta ea nola eragin dezakeen munduan paper horrek. Europar batasuna betetzen duen paper horren inguruan eta horren mundua duen kokalekuan nola eragiten duen. Nikolasak egin duen bezala xe, saiatuko naiz, esparru zabal bat irekitzen, eta denbora utzi nahi dugunez, galderen txat, gero nahi baduzte sakondu dezakegu garrantzitsuenak diren gaietan.
Lehenik eta behin, esan nahiko nuke, Europa eta como lo que se ha mencionado anteriormente, ¿no? En relación a Oriente. Hacia bare horretan dauden harremanetan dauden elementuak, ba Errusia badakigu zeintzuk diren erronkak, Ukrainiaren egoera, baditugu elementu oso bistakoak, ezta? Erdialdeko ekialdeari dagokionez, errefuxiatuen krisia, ba honen berri dugu egunero edabideetan eta oso argi daukagu. Baina, Txinarekin, Asia barearekin ditugun erronkak ez dira inbistakoak. Europak dituen erronkak ez dira inbistakoak, eta nik uste hala ere erronkak garrantzitsuak direla. Bi dimentsio ditu. Bat da, ekonomikoa eta denei eragiten digu. Zein eragin du azeren eta Txinaren auge ekonomiko horrek Europan eta mundu mailako ekonomian. Ez gaude soiliko mailako politikaz hitz egiten ari, baizik eta maila sozialean dauden eraginez ere. Beraz, nik azpimarratu nahiko nuke, nahiz eta agian harremana bistako ez izan eta erronka horien bistako ez izan oso garrantzitsua dela. Ba, erdialdeko ekialdearekin eta Rusiarekin dugun harremana bezain garrantzitsua da. Txinarekin eta Asia barearekin dugun harremana. Asiari zaio beharra dina arreta eskaintzen eta Asia barea esango nuke badagoela asimetriarik handiena, austurarik handiena, asko jokatzen ari garelakoan eta ez diogulako beharra dina baliabide eskaintzen. Hay una mayor, ya digo, ¿no? Una mayor brecha. Iruditzen zaitor, austura handia dagoela. Ez dagoelako ohartzen jokatzen ari garen guztiaz. Beraz, bi dimentsio oso garrantzitsuak. Lehenengoa ekonomikoa, bigarrena izaera estrategikokoa. Zer ikusia du Europak munduan duen paperarekin edo zereginarekin, eta nola Asiak eragin dezakeen munduan indarrean dagoen ereduarekin. Hori gero aipatuko dizuet. Lehenengoa, bada gai sozialagoa, izaera ekonomiko handiagoa duena. Internetera joaten bazarete, eta behatzen baduzue Txinaren ekonomia munduan izan duen zamaren grafikoren bat, ikusiko duzue azken hogei hogeita bost urteetan nabarmen egin duela gora. Eta horrek noski eragiten du ere herrialde garatuetako ekonomiak garrantzia galtzea. Txina bada munduko lehen ekonomia, bada gai oso garrantzitsuan bai gainean jarri behar dena erosteko almenari lehenengo ekonomietako bat da. Eta hortxe sartzen da errenta globalaren gaia. Europaren eraikuntzan ikusten ari gara kritikak gertatzen ari direla Europako erakundeei, kritikak Europara ekitzeko moduari. Bazelako lehen oparotasuna sortzeko proiektu bat, oparotasuna eta segurtasuna ziren proiektu honen helburuak, eta jende asko ez du automaten Europa oparotasun sortzaile bezala. Globalizazioa dela eta orain ez da automaten Europa sortzen duenik ongizate bat. Bai, ziketa galdetzen dela nortzuk ari diren onura gehien eskuratzen. Eta horre, eztabaida luzea eta sakona egin dezakegu, errentaren banaketaren bilakaera aztertuz gero, ikusi dezakegu nortzuk irabazi duten eta nortzuk galdu duten. Irabazi dutenen artean daude Asian mesedetuenak izan ez diren pertsonak, globalizazioari esker, pobrezian bizi ziren asko, pobreziatik atera dira orain. Badago beste sektore bat, mendebaldeko gizarteetan, ere, nabarmen
nabarmen hobetu duena bere egoera. Noski, azarlanak daude ugari. Azarlan horiek zer erakusten digute? Globalizazio prozesuaren kalteak jasan dituztenak izan direla batez ere klase ertainak, Europako klase ertainak. Beraz, egon dira ondorio positiboagoak Asiarentzat eta Abarrentzat, ondorio negatiboagoak Europako biztanleriaren sektore batzuentzat. Beraz, ikuspegi ekonomikotik, globalizatzailetik aldatu egin da Europa automateko modua, Europan bertan. Que hay algunas cuestiones que están detrás, ¿no? Bistan da, por ejemplo, de China, ¿no? Txinak izandako arrakasta ekonomiko horren atzean, zenbait elementu daudenak, Txinaren ekonomia gainerako brikena, baina askoz ere handiagoa da. Izan duen hazkundea, besteena baino handiagoa da. Entonces, a lo que me refiero, beraz, vemos, ¿no? Que en ese auge económico de China, pues hay elementos... Txinaren... auge ekonomiko horretan, baude zalantzan jarri daitezkeen elementuak, adibidez, lan estandarrak, ingurumen politikak, jabetza intelektualaren eskubideak urratzea, baina badaude beste elementu batzuk oso positiboak direnak. Txinan ere gauza onak egin dituzte. Adibidez, barne produktu gordinari dagokionez, Txinak gehiago inbertitzen du ikerketa eta garapenean Espainian baino. Datu garrantzitsua, ez da? Espainia OCDE-ko herrialdea izan da, Txina baino gutxiago inbertitzea ikerketa eta garapenean, ba, ez da oso ona, ez da? Beraz, ez da egia Txinan gertatuen hazkundea soilik urraketa baten emaitza denik, ez da horrela. Prozesua askoz ere konplexuagoa izan da. Liberalizazio prozesua oso selektiboa izan da, hori ere ez da baidan hitz egin dezakegu. Enpresek estatuaren aldetik jaso duten finantzaketa edo babesa. Consenso internacional en torno a esos temas. Pero bueno, lo que voy es, por un lado, ese desafío económico, que está sobre la mesa, que es más relevante. Verás, badago, dimentsio hori, ekonomikoa, mai gainean dagoena, eta oso garrantzitsua dena. Tradizionalki, merkataritzan oinarritzen zen. Bazegoen Europako inbertsioa Txina, baina azken urteotan, dakizuen bezala, Txina gero eta gehiago inbertitzen du atzerrian, eta hori Europan ere ikusten ari gara. Izan ere, 2015, Txinan bere inbertsio estoka, Europan zuen inbertsio estokak hazi egin zen. Bere gaitasun finantzerioa aldatu denez, horrek dinamikak aldatzen ditu. Horre, askatasun handiagoz, negoziatzen dute orain elkarrekin arituko garen, merkataritza tratunetan edo, badago, elkarlanerako beste akullu bat. Oso garrantzitsuak dira akordio ekonomikoak, dinamika ekonomikoak, batez ere askotan gerrak ekidin daitezkelako, ez da? Beraz, Txina parte hartzen ari da, soilik dirua jasotzen, baizik eta baita ere, inbertitzen Europar Batasunean ere. Ez gaitezen erotu, ala ere, inbertsio volumenekin. Espainiak, Latinoameriketan, $145,000 ditu. Txinan ez diraltzen 80.000 milioitara. Beraz, lasaitu gaitezen, sarritan edabideetan erotu egiten direlako, eta esatu delako, Txina gertakitzen bat inbertitu du, Espainiakia bikoitza dauka inbertitza Latinoamerikan. Baina tira, zein da puntua, badagola elkarrekiko mendekotasun gero eta handiagoa, eta horrek dakar bigarren erronka hori, eta da hausnarketa beharra. Txinak ekonomian duen zama gero handiagoa da, baina militarki, kulturalki, gero eta presentzia handiagoa du munduan. Eta nazioartean, azkunde handia izaten ari da alderdi horietan guztietan Txina.
Beraz, hor, planteatu beharko dugu, ea, soilik ikusten ari garen, boterearen aldaketa, pixuen aldaketa relatibo bat, hau da, ea, banaketa, botere global hori, banatzeko moduaren aldaketa bat ikusten ote ari garen, sobre los fundamentos de ese orden global. Edota, ea hori ere ordena globalaren oinarrietako bat ote den. Ez delako gauza bera, botere aldatzea eta erabakiak hartzen dituzten eragileak aldatzea, edo aldatzea ordena guztia, hau da, jokoaren arauak aldatzea. Europaren eraginaren galera erlatibo bat gertatzen ari da, arrazoizkoa da, dimentsio demografikoa ikustea, ikusita normala da. Ez dena izan normala izan da, Europak izan duen indarra. Noski, industriera hultzak eta barrek ba, azaltzen dute zergatik izan den horrela, baina tira. Arrazoizkoa da, ordena normal batera itzultzea. Baina dago beste gai bat garrantzitsua dena, zerikusia duena esan dudan horrekin. Ea, erabakiak hartzen dituztenek, edo dituztenak aldatzeak, eragingo ote duen jokoaren arauak aldatzea. Hiru ikusmolde daude hor. Batek esaten digu, China dela globalizazioaren irabazle nagusietako bat. Ez duzu China aditua izan behar horretaz konturatzeko. Para buscar cambios muy bruscos, ¿no? En ese sentido. Eta esate dute zentzorretan ez dela kulurik aldaketa handia bilatzeko. Bigarren bada ikuspegi erlatibistagoa, guke ikuspegi unibertsalistagoa dugulako, eta horrek soberanotasuna eta horrelako gaia jartzen ditu mai gainean. Horretaz, haratago, nazioarteko ordena ekonomikoa esaten dute salbu dagoela Txinarekin bere onura jasotzen duelako. Badago beste ikuspegi bat, zer ikusia duena honekin esaten dute Txina joko arauetara egokitu direla, ez dituztela hien sortu, baina hien onura jaso dutela, eta ari direla egokitzen une heltzen denean jokoaren arauak errotik aldatzeko. Honek, Europar Batasunarentzat dituen ondorio politikoak oso ezberdinak dira, zuk Errusiari buruz esaten zenuen bezala. Zer egin du Europak normalean? Txinari dagokionez ez ikusi mehatxu estrategiko bezala, Estatu Batuekin bai, beste herrialde batzuekin bai, baina normalean europearrek ez dute ikusten Txina mehatxu estrategiko bezala. Hacer que China se socialice más en el orden internacional e incluso contribuya a reforzar ese, o por lo menos a reforzar, incluso podría argumentar, ¿no? Ese orden internacional. Pero, digo, existe esta otra visión, ¿no? Es decir, bueno, cuidado, eta batzuk uste dute, China besterik gabe ba indartu egiten duela ordena hori, baina beste batzuk diote, aizue kontuz, horrek eragin dezakelako ordena aldatzea, agian giza eskubien urraketak, eskubide politikoak aintzat ez hartze hori maizago gerta daitekeelako. Beraz, eskubide zibilen eta gizakide eskubideen ikuspegi hori alda daitekeela proposatzen dute batzuk. Esaten dutena da, ari zara laguntzen, eragile baten garapenari, eta eragile horrek garapen hori lortzen duenean arabakatatuko ditu eta zure kontra joango da. Tira, agian merezi du horri buelta bat emateak, ez da? Ez da baida irekia dago, normalean Europarrak lehenengo ikusmoldearen alde, egoten gara Japoniarrak normalean bigarrenaren alde. Txinaren kanpo politikaren bilakaerak ez digu laguntzen, hau argitzen. Txinako presidenteak biztan denez, kanpo politika asertiboagoa, proaktiboagoa,
bultzatzen du. Baina proaktibotasun hori modu dualean gauzatzen ari da. Badaude ekimenak win-winen logikan oinarritzen direnak, garapen ekonomikorako aukerak sortzen dituztena, zetaren ibilbide berria bezala, adibidez. Baina aldi berean ikusten dugu Txinak hartzen dituela jarrera oldarkorragoak zenbait gatazkatan, adibidez iparreko itsasoan ikusi dugu zen jarrera hartu duen. Beraz, usot garrantzitsua dela elkarlana indartu beharko genukeela. Distantziamendua indartu beharrean. Zein gaitasun du Europa Txinan, Asian eragiteko? Ba, planteatu behar dugu, zein arazoa, ez dugu baliabiderik, gure ekonomia ez da beharra dina handia, edo ez dugu borondate politikorik. Eragile homogeneo batek bezala jokatzeko. Nire ustez arazoa da bigarrena, ez baliabide falta. Badaude, Europa baino baliabide gutxiago dituzten eragileak parte hartzen dutenak. Adibidez, Australiak eragin handiagoa du, zergatik. Ba, Australiak ikuspegi globala duen herrialde gisa, badu kanpo politikako ikuspegi hori, zer gertatzen ari da Europan, ba ez dugula. Borondate hori, badakigu ez dugula horrela funtzionatzen. Eta horrek eragiten du, Txinaren ekimen askok deskoordinazioa sortzea, erantzun kontra esankorrak sortzea, estatukide batzuetatik bestetara, eta horregatik ez gara antzemanak han eragile fidagarri bezala. Ez du gehiagin duzatu nahi, baina batzuk agien jakiko duzue agako gorteak bere irizpena eman zuela Filipinako kasu bati buruz, Txinako hegoaldeko itsasoarekin lotutako gatazka bat zen, eta epaia edo irizpena Txinaren aurkakoa izan zen, erreakzioa izan zen, komunikatu bat egitea nazioarteko eskubidea babestu behar zelako, ezta? Nazio batuen itxasoen legean oinarritzen zelako. Zer egin zuten estatukideek, Europar Batasuneko estatukideek, gehienak horren alde, azaldu ziren, eta lau estatukidek beste jarrera bat izan zuten. Beste jarrera bat izan zuten haien errebindikazio propioak zirela, eta ez zuen zer ikusirik Txinarekin, baina Hungaria eta Greziak ez zuten posizio komun hori onartu nahi. Greziaren kasuan, ulertzen zutelako, inbertsioak eta gozo dela, eta Hungariaren kasuan trenbide bat eraikiko delako, eta itxaropen handia dutelako zetaren bide berri horrekin lotuta. Zer esan nahi dut? Ba, beste adibide bat dela. Eta horrek erakusten duela, Txinak gero eta eragin ekonomiko handiagoa duela Europan, eragin ekonomiko handiagoa, eta hori politikan ere islatzen dela. Eta uste, elementu hauek hausnartzeko elementuak izan behar direla, saiatu behar garela bilatzen lerro batzuk koherentzia handiagoa emango digutenak. Gure politikatan barkatu, badaki luzatzen ari nahi zela, baina garrantzitsu eruditu zaitu hori ipatza. Eta azpimarratu nahiko nuke, nire ikuspegitik, kontu hau ez dela instituzionala. Barkatu, baina soina juntza jo. Bai, Europatik Txina eruditzen zaigu dela eragile ekonomiko hutsa. Interesatzen zaigu soilik arrazoi ekonomikoengatik. Oita zortzi estatukideek iritzi hori dugu, eta batzuetan iruditzen zaigu gure leia dela, kontratuen gatik lehiatzen garela, baina
Eta posible, politika komuna, eta lerro estrategiko komunak sortzea, ikuspegi komun bat ezagunean, eta hori ari da gertatzen orain Europan, ez gara idealki partekatzen ari ikuspegi komun bat. Ez da bai da, eskotere zabalagoa da, eta osnartu behar dugu, ea nahi dugun integrazio politiko handiago Europan, baina aldagaia balitzake soilik Europak eragile global bezala duen zama, hor beharrezkoa da, bateratasun handiago bat, bihurtza. Barkatu, luzatzagatik. Eskerrik asko, gracias Mario. Segunda hora de esta conferencia. Ziko gara, bigarren ordu honekin. Erdialdeko ekialdea Rusia eta Txinan, ari gara arreta jartzen. Prestua dago, si alguien tiene alguna pregunta que hacer. Ari baldin baduzu. No sé si ya le va una compañera. Hola, buenas noches. El tema es muy amplio, pero bueno. Kaixo, Gabon. Gaia oso zabala da. Eta lehen esan duzu eba ez dugula arreta jartzen Txinan. Zuek oso gaztea zarete. Baina nik 18-22 urte nituenean Txina garrantzi handia zuen. Hemen, zegoen erakunde bat, sekulako grabak antolatzen zituena Iruñan, eta Tolosan, eta Gipuzkoan, eta filme bat ere egin zen, Txinari buruzkoa, Parixen, 68ko maiatzean, maoismo funts handi bat zegoen, eta hori guztia oinarritzen zen Estatu Batuek Vietnami egindako erasoan. Arrojó 2.000 millones de toneladas de bombas. Estatu Batuek esaten dute zutela parte hartu eta 2.000 milioi tona bomba bota zituzten, eta orain Errusiari esaten diote zerbait Sirian parte hartzen dutelako. Estatu Batuek munduko biztanleriaren erdia bombekin akabatu dituztenean. Orduan Txina komunista zen, arrasoa, Errusia komunista, Kubare komunista, Txe hortxia zegoen, Fidel ere bai, Estatu Batuak kapitalismoa ziren, hemen Franco genuen edo Franco pasata zegoen, orduan oso errusia zen, ez da, dira komunistak, txinetarra pixkata arraroak dira, baina komunista dira ere. Espainian egin zen trantsizioa, egin zen mezua bidaltzen zirelako, eta oposaketak Txautxeskuren bitartez jasotzen zituelako mezuak, diktadorea zen eta kriminaloa zen. Beraz, Espainiako trantsizio glorioso hori batira, ez zen hain gloriosoa izan. Kremlinen trantsizioan, ez zen hain besta jende hil ere, baina tankea aldu zenean jarri zuten bandera. Beraz, hemen, etzi jarraituko dugunean edukitzen munduko gobernurik ustelena, ba, noski, zaila da gai honetan zentratzea, orain eskemak ez daudelako ainargi, Txina zer da orain, komunista, kapitalista, Rusia zer da, Errusia zer da, bere presidentearen zale handienetako bat, da Estatu Batuetan presidente izan daitekeen ero hori. Beraz, gaur egun zaila da. Kaleko entzat, adituak ez diren entzat. Zaila da, aztertzea lehen aztertzen zen bezala munduan gertatzen ari dena. Txinak Estatu Batuetako zorraren milaka milioi ditu, eta noski, herrialde batek egindako zor guztia, beste herrialde batek baldin badu, barra biletatik hartuta auka, ez da? Eta gero ere badago lehen gaien kontu hori, ez da? Etorkizunean egongo den gatazka hori, eta orduan hori jarri egin nuen mairainan, gaur egun zailago dela ulertzea mundu moderno honetan gertatzen dena, konplexoagoa da. ¿Quién le quiere responder? Creo que ha planteado un punto fundamental.
digital. Bai, uste dute funtsezko puntu bat aipatu duzula. Nik autonoman irakasten dut eta asko esaten diet hori nire ikaslei. Ohituta daude oraindik ordena bipolar horretan pentsatzen. Gerra hotzarekin bazegoen laburbide bat. Hau horrela da eta horrela, ez da? Eta onerako edo txarrerako, ba egia da, esan duzuna. Han desaparecido. Lausotu egin dira muga horiek eta interpretatzea errealitatea ba konplexuagoa da denentzat errealitatea orain konplexuagoa delako ez delako bipolarra eta horregatik azpimarratu nahi dut mezu bat garrantzitsua da errelato simplistak ekiditea Errusiari, Txinari begiratuta daude Txinaren eta Errusiaren aldekoak kontrakoak de China, un enemigo de Rusia o que sea, ¿no? Digo, de lo que Eta se berala egiten ditugu sailkaketa simplistak. Nire ustez oso garrantzitsua da estereotipoekin apurtzea, gaur egungo errealitatea benetan konplexua delako. Gerra hotzak ere ez zuen dena azaltzen. Eta hor badaude adibideak, Vietnamek Laos inbaditu izana, gero Txinak Vietnam inbaditzea, Errusia eta Txinaren arteko arerioetasuna eta Ipar Korea, badaude gai asko ez zirenak azaltzen. Baina irakurketa simplistak gauza askoz gehiago azaltzen zituen. Eta horrexegatik esan nahiko nuke Txinari buruz, Errusiari buruz, Ozengari buruz hitz egiten dugunean argi izan behar dugula eta kontu zibili behar garela simplifikazioetan ez erortzeko. Ez da, esin dezakegu esan Txina denik dragoi bat, mundua jango dena, jango duena, giza eskubideak errespetatzen ez dituena, ezin dugu ikuspegi hori mantendu, ez da ere moralki guainoan hobeak direla, ez direla izango Estatu Batuak bezain hegemonikoak, hori badira simplifikazio ideologikoak, eta hori jarri nahi nuen mahai gainean. Txina eta Taiwanen artean harremana konplexua da. Batetik bada mehatxu bat, bere segurtasunaren zat, baina bada ere aukera ekonomiko bat. Beraz, errelato simplistenak gainditu egin behar ditugu, eta horrexegatik eskertzen dut esan duzuna. Bai, ezakit Nikolas ekstra gehiago, gaitu nahi duen? Ke es Rusia, no? Desde el punto de vista económico, bueno, es un capitalismo sin regla. Zer da Errusia? Bai, ikuspegi ekonomikotik araurik gabeko kapitalismo bat, laguntxoen kapitalismoa, eta ziurrenik kapitalismoa izan daitekenaren bertsiorik txarrena. Eta uste dut egin zuzen ere, Kremlinak irudi hau asko landu duela ideia hau beste ereduak behar dugula, balio demokratiko hauek ez dutela islatzen eta ez dituztela respetatzen balio tradizionalak. Horrexegatik da erakargarria Putin Estatu Batuetan, tipartian alderdi errepublikarraren sektorerik eskuindarrenekin. Azken batean gustatzen zaiena Putinen gandik da Estatuak ez duten hori, autoritarismo hori, arauak ez betetze hori, inolako kontrapixurik gabe joka dezake. Estatu Batuetan hori ez da gertatzen, erakundeek Errusian baino indar handiagoa dutelako. Marie Le Pen, Jean-Marie, Frantzian, Brexiteko txapeldunak, Erresuma Batuan, eskaini dute Kremlinen haien mezuak helarazteko espazio bat, Viktor Orbánek, Hungariarra ere hortxe dago, esan ez Europar Batasun liberal berri bat ezarri behar dela, ez da? Eta badirudi mezu hauek gauza ezagun nahi dei egiten dietela, baina benetan Europar Batasunaren ideia horren aurkadoaz, Europak integrazioan duelako oinarria, gerrak ekiditeko, belaunaldi gazteenek gerrak aztu ditugu. Eta hori da, emaitza positiboa, Europan gerrak aztutzat eman da genituen ia, eta hori positiboa da. Itzultzen bagara, eredu zarrago batera,
edo eredu horrekin amaitzen badugu, ba, begira Ukraina, hegazkinez bi ordu eta erdira dago. Ez da lurralde oso urrun bat, ezin dezakegu esan han gertatzen dela hemen ezin dela gertatu. Beraz honetaz ohartu behar gara. Ezin dugu bakea emantzat eman, baina bizi garen munduan ba, gauzen ordena naturala ez da beti hainbaketsua. Invitada de esta noche, Rula, que está... Ez dugu gure hirugarren gonbidatu aztu nahi, Rula Skype-ez konektatuta dago, eta berari ere galderak egin nahi badizkiozue, Katerina dauka guari galderak itzultzeko. Beraz, galderak egin nahi badizkiozue, aurrera. Yo tengo una pregunta también para Rula. ¿Parece? Hola, buenas tardes. Quería hacer una pregunta a Rula. ¿Me oyes, Rula? ¿Do you...? ¿Rular en Zalgaldera bat? Ah, vale, vale. Sí, yo quería ver qué visión... Entiendo que trabajas en Al Jazeera, ¿no? Zuk Al Jazeeran lan egiten duzu, gustatuko litzake jakitea ea zuek nola ikusten duzuen Europaren jarrera, errefuxiatuen aurrean, denok esaten dugu lotxagarria dela Europaren jarrera, baina zuek ikusten duzuen ez zuzenean, errefuxiatuen zaterik handiena duzuenez, nola ikusten duzue Europaren eta mendebaldeko gizakien edo biztanleen jarrera? I can't hear you, sorry. Maybe if you can type it. Yeah. Bueno, mientras ella le va a escribir la pregunta, gracias Ángel, que la verdad muy interesante esa pregunta actualmente en el contexto... Eskerrik asko, Ángel, oso galdera interesgarria da, orain txinari begira, errusiari begira gaude, baina gaur egun errefuxiatuekin lotuta gertatzen ari den guztia aintzat hartzekoa da, zein da Europar Batasunaren zeregina, gerratik iesi ari diren errefuxiatu... hauen aurrean. Ni bauzaret zer esan egin duen galderaren inguruan eta lotzen du Errusiare refuxiatuen gaiarekin. Zuk esan duzuna zuzena da, baina herrialde batzuetara aplikatuta refuxiatuen aurreko jarrera ez da berdina Europa erdialdean. Europa erdialdean duten jarrera oso ezberdina da hemen dugunarekin alderatuta. Como una amenaza societal o identitaria, la llegada de estos refugiados... Leku batzuetan, mehatxu bezala, ulertzen da, refugiatuen iritsiera hori. Rusia, que adapta los mensajes que manda... Eta Errusiak egiten duena da, mezuak egokitu audientziaren arabera. Eta Europa erdialdeko biztanlerien gana, zuzentzean errefuxiatuen gaia, aipatzen du Europar Batasunaren disfuntzionaltasunaz hitz egiteko osatu gainera orain, arriskuan jartzen ari da, Europar identitate tradizional eta kristaua, derrigortzen ari dira asimilatzeko errefuxiatu hauek guztiak. Eta hori oso interesgarria da. Gero, gaztelaniaz egiten den estaldura oso Espainia delako, egokitzen zaio Espainiaren ikuspegi kritiko horri. Ari direlako guztien jendea itotzen, itxasoan, eta bar. Zerra esan nahi du honek? Gaia berez, ez da Errusiaren oposaketa sortzen duena. Mezua okintuta dago, audientziara, amaierako helburua da kontrobertsia sortzea Europar Batasuna igatzea. Hori eragiten duen edo zer, ongi etorria da. Bai, uste Rula izketan ari dela? Sí, no sé si ella nos puede escuchar. Where they were getting a chance to get a better life also and a better future for their children. It left a huge impact on people's perception here on the West values and the European values. Now that was kind of undermined after the backlash of people
you know, getting very concerned about the numbers and then about discrimination, racist remarks, racist attitudes. So it, and it feed now, it's people who are anti-West by design will use this incident to say, you see, they say they are humans, they say they are democratic, they say they are civilized, but look how they are dealing with the refugees. And it's a major weapon that these people use in order to incite people against any attempts to say, you know, we are one world or there are common values. At the same time, people still want to go to the West. Most of the refugees who are still in Arab countries won't leave to Europe, not only because they want to eat better, not only because they can't find a shelter to sleep in. They are trying to give their kids a better future, a chance for a better future where they will be considered citizens. And as long as the crisis in the Middle East continues, you will have more and more attempts of people trying to reach to Europe. It's not stoppable. There's very little that one can do to stop this, except to deal with the root causes of these problems here. And I don't mean just stop the war in Syria and stop the war in Iraq, but the actual reasons why did this happen, of the failed states, the fact that people feel they have no voice, they feel voiceless. And there is this theory where is what we are seeing, is it the radicalization of Islam, or is it the Islamization of radicalism, where people feel that people have risen and they wanted to protest against their living conditions, against the lack of political freedoms, against a lot of issues, and the only channel, the only outfit that was there where they could join and feel that they are doing something about it was these extremist religious groups. And so it's more about wanting to do something, wanting to act, wanting to protest, wanting to rebel, and the only channels that were available are these violent extremism groups, because political freedoms are absent and there are no alternatives in the Arab countries, whether these that are going through war or even that look stable. People don't have any avenues where they can channel their anger or protest or even push for the change they want. ¿Puedo hacer un comentario que me parece interesante lo que comentaba ahora mismo Rula, que es que a veces perdemos de vista también, porque... Oso interesgarria iruditu zait berak esan duena, sarritan gure buruari soilik begiratzen diogulako, eta uste dut Europar Batasunak duen boterea dela erakargarritasun hori. Badago ideia bat, Europan bizi maila oso ona dela, bertan ongi bizi garela, eta horrexegatik gertuko eta urrutiko herrialdetatik interesa dute Europara etortzeko. Europak eta inguruko herrialde batzuek duten eraginak ez duen beste zer ikusi Bruselako politikekin, gure agintarien politikekin, baizik eta ikuspegi horrekin. Europara etortzen bazara, hobeto bizi zaitezkenaren ideia horrekin du zer ikusia. O manifestándose y dispuesto a morir por una cosa que se llama Deep and Comprehensive Free Trade Agreement, un tratado comprensivo, integral y profundo de libre comercio, que por supuesto nadie se lee. Eta ikusi dugu, badaudela pertsonak manifestatzen TTIP-aren alde, eta inork ez ditu irakurri, bakarrik idatzi dituztenak, badirelako oso teknikoak, oso luzak eta oso espergarria txosten horiek. Eta beste ideia bat, aipatu nahiko nuke, lehen parte hartu duen gizonak esan duenaren aritik bururatu zaidana. Errusiari buruz hitz egiten denean, askotan hitz egiten da Estatu Batuek egin dutenari buruz. Moskun hori asko esaten da. Egiten ari gara, Estatu Batuek egin dutena, guazabera egiten ari gara. Eta ezin dugu ahaztu horrek ez dituela haien ekintzak zilegi bihurtzen. Estatu Batuek herria bombardatzea edo herrialdeak inbaditzak ez du justifikatzen Ukrainan edo Alepon gertatu dena gertatzeak. Ezin dugu erabili Estatu Batuen ekintza bat justifikatzeko. Rusiak adibidez egiten duena galdera gehiago. Nos gustaría ver más manos alzadas, aunque sean comentarios, aunque sean... Politzei guke, jende gehiago kere eskua altxatzea. Bai, nik berriro lehengo gaiari buruz. Nik esan dizuet Estatu Batuak izan direnak historia guztian zehar
hori egin duten, herriak bombardatu, milaka pertsona milaka pertsona hil. Iraken sartu ziren, Bushen lagun batzuk petrolea nahi zutelako, mila hilako egon ziren, hori gerra krimena da. Zergatik ez dira epaitzen, zergatik inork ez dugu epaitzen. Europan inork aipatu du Estatu Batuak egiten ari diren hau, azken 50 urteetan egin duten hau, agako epaitegian epaitu beharko litzatekeela, ez du inork esaten. Errusiari buruz aitzitik esaten dute. Eta Estatu Batuak zuzenbide estatu bezala ulertzen baditugu, ba, nire ustez ez dira, ba, bilatu beharko dira moduak bistaratzeko, ez dela horrela. Haiek Estatu Batuak ematen dizkete denei, adibideak erakusten diete denei, zer diren giza eskubideak, eta gero haienean beltzak entzen dituzte, ba, hobein orkez egitea, ez da? Gertatzen dena da, Estatu Batuek ezin dutela kritikatu Errusia azkirelako bombardatzen. Beraiek hainbat urte eramatelako hori egiten. Kuwaiten, Arabia Saudita, herrialde aberatsak dira, herrialde oso aberatsak. Europako ateetara etortzen ari diren etorkina guztiak uste dute islamen jarraitzaileak direla, eta uste dut karidadea dela islamaren oinarrietako bat. Orduan, nik ez dut ulertzen, nola sekulako dirutza gastatzen dituzten herrialde horiek mezkitak eraikitzen dituzte. Jihadisten finantzaketa ere heltzen da, nola ez dagoen autobusik, hegazkinik errefuxiatu horiek herrialde arabiar horietara eramateko, erregio berdina dute eta diru piloa dute. Dirua gainera inbertitzen dute mezkitak eraikitzen eta jihada babesten. Zergatik ez da hori aipatzen? Eta orain, zergatik ez da aipatzen? Zergatik onartu behar dugu Frantzian katxeatzea? Eta zergatik inork ez du hitz egiten honi buruz Europan? Ez dakit hau argituko dira zuen. Refugiado, se siente que, la, así como parece que Europa tiene obligación de coger a esos señores, ¿por qué? Europak sentitzen duela bete beharra errefuxiatu horiek hartzako, zergatik herrialde horiei ez diete egozken errefuxiatuak ez hartza. Galdera hori rularen zat, ez da? Geográfico seguro. Y solo un comentario que comenta usted. Iruzkin bat bakarrik. Estatu batei buruz esaten duzun hori, ez hori datu dezakegu, baina ez duzu Errusiari buruz ez ere egiten, ez da? Estatu batei buruz, esan daiteken gauza negatibo hori, oro ez da baitu daiteke, baina Errusiari buruz ez duzu esan ez da, Errusia bere horretan epaitu behar da. Barkatu, baina mikrofonoa erabiltzen ez badu, ezin dugu itzulpenik egin. Ese señor que ahora tiene Rusia interés, es el capitalismo más neoliberal, ese se fue, en Rusia se ha hecho su carrera deteniendo a la gente que quería derrocar el sistema y torturándolos en el sistema. Si tenemos, primero tuvimos un borracho y después viene un torturador de Rusia que se llama. Nada. Sí, pero si me permite, es que yo creo que aquí, o sea, Nicolás no quería decir que usted no diga nada de Rusia, sino que cuando hacemos un análisis... Usted dute, Nicolás, que esan duena de la Estatu Batuen analisie, que ez dutela esaten ez de Rusiari buruz. No sé si tú quieres apuntar algo más. Sí, le preguntamos a Rula, pero no sé si... Okay, that's a big question, because first, many of these host countries have their own limited resources, they have their own difficulties, their economies are suffering. Jordan and Lebanon are hosting each more than 1 million Syrian refugees. In Jordan, for example, the UNHCR says there are more than 600,000 registered. Jordanian government estimates that there's almost 1.5 million Syrian refugees here in Syria.
Similar numbers are also in Lebanon. And these countries say they have taken enough, that economic burden is way too much for them. Now, despite a lot of money and millions of dollars that had been poured in to help the refugees and even the host communities, it's still not enough. You have to think of the infrastructure, the burden on the infrastructure, the schools, the health system, the water, electricity. It's way beyond from what these countries can handle. Now, there's one incident, for example, here in Jordan, there's at least above more than 70,000 Syrian refugees or Syrians who are stranded on the border inside Syria, and they have been stranded there for more than a year now. Jordan says it cannot allow them in because they may have some extremist elements amongst them, and for security reasons, it's going to take a long time to go through every person who is going to come in. So the borders are closed in front of Syrian refugees. Refugees here in Jordan. When pressure was mounted on the government here and even on the King of Jordan to allow these people in, the answer he gave, he said, listen, we are hosting more than a million. If you're very concerned for these 80,000, we are willing to help airlift them to any country that is willing to take them. And so from a human rights point of view, these people have to be able to leave the wars of, you know, areas where there is war. They have, the refugees have a right to be protected. They have a right to be sheltered. However, all the political considerations in different countries are actually hindering anybody, any of the UN agencies, for example, who are trying to carry out these missions and these responsibilities. You have to also remember there are all kind of sectarian conflicts in the region, and many of these refugees are being seen as could tip the balance one way or another. So the Sunni Syrian refugees who are in Lebanon are looked at in a way where people feel that they might tip the balance in favor of the Sunni community in Lebanon, or they might actually harbor among them some of the jihadist groups. So they are suffering big time, and only an end to the war in Syria would actually solve this problem in a very fundamental way, where you can see a difference. I think the question is for the richer Gulf states, Saudi Arabia, more Qatar, those regions. That is something that one cannot defend. Yes, these countries, and there's consensus that we should be doing more. And, you know, many people here also criticize Saudi Arabia and other rich Arab Gulf countries, not only because they're not allowing these refugees to go, but because they say they have also contributed to the war in Syria, that they have been financing some of the armed groups and the rebel groups there, and other countries have been helping the government. So they have so much money had been put to make wars, but very little had been put to help fix the lives that had been shattered by it. Now, if you talk to the Saudi government, and I'm sure many UN agencies are talking to the Saudi government, they said they have enough Syrians who are working in Saudi Arabia. They're not refugees, they're not people who had fled the war, but they are working there and they are helping their families somewhere else. But they're not taking enough refugees, definitely. Well, thank you very much, Rula. Más cuestiones. Bueno, pues yo primero quiero hacer un comentario mientras la gente se lo piensa. No, algo con relación a lo que ha dicho... Bai, animatzen diren bitartean, Mariok esan duenaren aritik. Mario, ba, interesgarria iruditzen zait, beti hitz egiten duenean, eta interesgarria iruditzen zait, txinari dagokionez, Ozeano barera gerturatzen garenean, badirudi Txina eta Rusiaren artean atzokotasun handiagoa dagoela, eta ahulena indartsuenaren mende jartzen dela. Baina mendebalderantz begiratuta, Txina Helsinki dela dirudi, ez da? Bada, integrazioaren ideia hori, ez da? Merkataritzaren integrazio hori, eta hain zuzen ere, zetaren bide berri horren espiritu hori xe da, ez da? Integratu dezagun, eremu asiatiko hau, eta horrela, merkataritza gehiago egongo da. Que merece más, más reflexión o más... Eta nire ustez beharrezkoa da honen inguruan gehiago osnartzea eta hauden aukeren inguruan gehiago osnartzea. Osnartu daiteke ea Txinak baretu dezakeen Errusiaren jarrera Europar Batasunarekiko. Uste dudalako Txinari interesgarria iruditzen zaiola, ero gertatzen zaiola Errusia bezalako kide bat izatea.
Rusia eroso sentitzen delako konfrontazioan eta tentsioan, Europar Batasunarekiko tentsioan batez ere, Europar Batasuna alergikoa da krisialdien aurrean, eta tentsio militarrek ez duenez, ba ez du sentitzen ahalmena aurre egiteko horrelako gatazka posible bati, eta horrexegatik uste dut Txinari interesatzen zaio lan noski horrelako eragile batekin harremanetan egotea. Pero al mismo tiempo sí tiene expectativas altas con la ruta de la seda. Eta uste dut digamos levante un poco el pie del acelerador porque Txinari interesatzen bazaio Europar Batasuneko proiektu hori, Europar Batasunarekiko harremanak interesatzen bazaizkio, Errusiari eskatu beharko dio azeleragailua hainbeste zapaltzeko. Ezta, Errusiak egin dezakeenak eragin izango delako munduaren harreman horretan. Zer iruditzen zaizu? Estoy muy de acuerdo, ¿no? Con ese carácter dual, nada más justo, me parece que es importante. Nago, izaera dual horrekin. Batetik Txinak onura diplomatikoak jasotzen ditu. Foro horietan. De forma muy, muy cercana, ¿no? a nosotros. Porque claro, cuando se habla de esta nueva ruta de la seda, eta adibidez, zetaren bide hori zabaldu zenean, proiektu estrategiko handi hori proposatu zenean, bazen zerbait abstraktua zirudiena, orain gauzatzen ari da. Eta aurrera egiten ari dira burdinbideetan, agian entzuko zenuten burdinbideak irekitzen ari dira Txina eta Europako hainbat herriren artean. Lotzen ari dira Txinako herriak, bai gu adibidez Shanghaitik gertu dago, Madrilekin lotzen ari dira, hiri hau, eta beste zenbait burdinbide ari dira eraikitzen Txinako hiriak eta Europako hiriak konektatzeko. Zein da proiektu honek bideragarritasun ekonomikoa izaten ari den arazoetako bat? Txinatik Europarako trenak nahiko betetak etortzen direlako, salgaiekin, nahiko jarduera dutelako, baina Europatik Txinara no vuelven porque hace falta que vuelvan, ¿no? Pero aquí, va, esto está directo y va a ir a la COP. Baina ekonomikamente utxik dortzen dira eta hori ez da rentagarria ekonomiko que potencia rentable porque el operador es chino, ¿no? Y el uno de los elementos, ¿no? que se están identificados ahí por la parte china, ¿no? como que pueda contribuir. Eta hor ulertzen da orekatu daitekeela Txinaren aldetik esportazio gehiago sortu zabiez nekazaritza salgaiak gehiago esportatuz Europatik Txinara. Ari dira ezartzen protokolo fitosanitarioak, hori hori bultzatzeko. No se puede por las sanciones. Baina hori egineko balitz Rusiarekin isunak daude eta orduan hori ezin da egin. Errusiaren politika da Europako nekazaritza produktuak ezin direla sartu isun horien ondorioz eta soilik ezin dira sartu ez saltzeko ez herrialdetik igarotzeko. Baina orain Txinari interesatzen zaio produktu horiek heltzea bertara. Orduan hor ikusiko dugu ea zer gertatzen den, ez da? Zerbait oso zehatza, kasu oso zehatz bat eta horragian Txinak izan dezakeen interesak eragin dezake harreman hobeagoak izatea Rusiak eta Europak. Baina horre sakagailua, azeleragailua arindu beharko du Rusia, baina Txinak Europari ere eskatzen dio isunak eta zigorrak altxatzeko, tentsio gutxiago egon dadin. Eta hor merkataritzan paper aktiboagoa du. Eta izan dezake. Bitxia da. Hiru hizlari gaude, mailan. Baina hemen badirudi publikoan pertsona bakarra daukagola, ez? Bueno, bai, hemen ere parte hartu du berak, bai. Ea Txina komunista zen edo kapitalista edo zer zen ez da, aipatu du lehen. Hogeita hamar segundotan. Herrialde
komunista bat ulertzen badugu honela, alderdi komunista duen herrialdea, barkatu, alderdi komunista nagusi duen herrialdea, agintean komunistak dituena, bai, zentzu horretan, komunista da, baina politika makroekonomikoetan, sozialetan, hezkuntzakoetan, Txinako Errepublika Popularra ez da herrialde komunista, politika horietan ez. Liderra bai da alderdi komunistakoa, baina ez ditu aplikatzen regimen komunistetan ohikoak izaten diren politikak. Beraz, bakoitzari dagokio definitzea ea nola ulertzen duen Txina. Nos ha llegado una pregunta. Mario, uste dute baduzula, galdera erantzuteko gogoa. Nola erantzun honi? Europak gaur egun ez du etorkizunik Txinari gabe. Likidezia arazoengatik. Formularía en estos términos. Si nos vamos a seguir moviendo, que ojalá nos sigamos moviendo, en un mundo que fundamentalmente se mueve a través de esa lógica globalista... Munduan, elkarrekiko mendekotasun ekonomikoa logika globalista hori nagusi izaten jarraituko badu, gaur egungo logika honek jarraituko badu, Europak ez etorkizunik izango Txinari gabe, baina alderantziz ere ez. Txinak ez zen izango gai, gaur egungo oraina izateko Europari gabe, estatu batuak gabe. Eskerrik asko, bera botatik, bada berak esan duena ez da. China tiene, digamos, atrapada, acogida, ¿no? A Estados Unidos. China harrapatuta ditu estatu batuak zorraren ehuneko 40 atzerritarren esko den zorraren ehuneko 40 duelako, baina hori aldebikoa da. China zorro hori du, baina modu masiboan saltzen modu zorro hori dolarren kotizazioa bera egingo du. Eta Txinako erreserbeko 80-85 dolarretan daude, beraz bere buruari ere kaldeara egingo lioke. Beraz, ulertu behar ditugu dinamika horiek, elkarrekiko mendekotasun bat dagoelako. Eta gerra hotzaren perspektibarekin, ba, galtzen dugu gaur egun gertatzen ari dena. Dinamika hauek sexiagoak dela esango nuke, ez da? Ez da lehen bezain simplista. Baude, gaur egungo nazioarteko harremanetan, agian hain erakargarriak ez diren dinamika batzu, baina benetan funtzionatzen dutenak. Hablábamos de estas tres regiones, pero yo quería preguntarles a los ponentes Hiru eskualde hauei buruz hitz egin dugu, baina nik galdetu nahi diozu dinamika hauetan esaten ari gara Txina ez dela ez dara Europa gabe, Europa ez dela ez dara Txina gabe. Zer gertatuko da hurrengo hilabeteetan mugimendu honekin guztiarekin? Noski etxera begiratzen dut, Latinoamerikak zein paper, zein zer egin du mapamundi honetan. Latinoamerika ere badelako elementu garrantzitsu bat. Eskerrik asko berriro ere galdera honengatik. Elkano Institutoan txosten bat prestatzen ari gara, nahiko handi nahia dena. Txosten honen izena zergatik den garrantzitsua Latinoamerika. Eta arazo da, Latinoamerika ez dagoela proposatzen ari garen dinamika horretatik oso lotuta. Ez horiek Europari dagokionez, baizik eta Estatu Batuei dagokionez. Baliokate ekonomikoi dagokionez, Latinoamerika ez da oso garrantzitsua, beraz eztabaida horretatik kanpo geratzen da, Espainiari dagokionez hori erlatiboa da, noski. Harremanei dagokionez, badagoelako beste lotura asko zere handiago bat, ez da. Harreman pertsonalak, familiarrak, eta behar daudelako. Baina, zabeida hauetan, alde batera uzten da, eta Afrika ere alde batera utzi izan da, ez da. Baina lehen gaiekin, hazkunde ekonomikoko nitxo batzuekin, lotutako gaietan, ba, interesan diagoa pizendu Afrikak. Latinoamerika tamalez kanpoan geratzen ari da.
Zergatik gertatzen ari da, ba, hainbat arrazoi direla medio, nik uste dut arrazoietako bat dela Latinoameriketan egon diren integrazio arazoak, eta Latinoamerikaren zati handi bat ez dagoela heltzen, lotzen globalizazioari. Etzaio lotzen ari balio kate horietan, eta horrexagatik kanpoan geratzen ari da, geografikoki ere, ez dago gune oso garrantzitsu batean, barduan ez du ere ez garrantzi estrategiko hori. Zakit Nikolaseko ni buruz zerbait esan nahi duen. Nik ere etxaren alde ingo dut, ez? Rusiaren alde eta Latinoamerikari dagokionez. Interesgarria da ikustea Rusiaren penetrazioa eta Russia Today-ren gaztelaniazko bertsio horren garrantzia. Askotan aztu egiten zaigu, baina gaztelania erabiltzen dute eta horrek garrantzia ematen dio merkatu horretan sartzeko. Haientzat oso garrantzitsua da politikoki, merkatua esan dut. Baina beraientzat garrantzi politikoa duen audientzia bat da. Horrek azaltzen du mezuen afinitate gero eta handiagoa. Espainian ere badu eragin bat, Espainiari buruzko irudia eraikitzeko orduan. Eta lehen gizon horrek aipatu duenaren aritik, Rusian Espainia ulertzeko dugun moduak zerikusi handia du Estatu Batuekin dugun harremanarekin. Estatu Batuen pertzeptzio negatiboak oso hedatuta daude eta Latinoamerikako harreman historikoak ere eragina izan du Errusia ulertzeko moduan. Eta horrexegatik iruditzen zaigu Errusia badela kontrapisu bat, oreka puntu bat Estatu Batuen aurrean. Esto nos dice cero sobre baina honek ez digu ezer esaten Errusiari buruz. España son básicamente invisibles. Izan ere baude herrialde batzuk ikusezinak direla Espainian eta dira Errusia eta gure artean dauden hori guztiak. Frantzia, Alemania eta gutxi batzuk gehiago kenduta ikusezinak dira herrialde horiek. Kritika o dura con respecto a Rusia siempre se dice mucho, no, esto es cosa de los bálticos y los polacos, ¿no? Como ya están otra vez estos pesados, pero bueno, realmente no es solo ellos, ¿no? También son los nórdicos. Eta askotan aztu egiten zaigu hartan dauden herrialde horiek guztiak. El desafío tan profundo que representa Finlandia, Suedia eta Norvegia orain deritzote Errusiaren etorkizuna oso garrantzitsua dela, ba nordikoak goraipatu egiten ditugunez, ba ea hori esaten dutenean ere aintzat hartzen ditugun, ezta? Ze Europar Batasunean jarrera kontrako bat azaltzen denean Errusiaren aurka esaten dugu, bueno, hoe dia Baltikoak, badira Poloniarrak, baina ez Ukraina hor dago, herrialde nordikoak, hainbat herrialde hor daude. Mirando a Rusia. Herrialde horiek beti egongo dira Errusiara begira, Txinari begira, Asiara begira. Ukrainian dugun gatazka sintoma bat da, ondorio bat da, haustura baten ondorio bat da. Laurogeita hamarreko hamarkadetatik elikatzen egon den gatazka baten emaitza da, ez da kausa. Arazoa horretiz etorren eta Ukrainian gauzatu da. Beraz, krisialdia izoztu egin daiteke Ukrainian edo okerrera egin dezake, ikusiko dugu nola bideratzen den. Baina kontuan izan behar dugu zein elementuk eragin duten gatazka Ukrainian, elementu hauek mantendu egiten direlako. Zeintzu dira elementu horiek Errusia bere bizilagunekin dituen harremanak. Moskuk berdintasunez ez baditu ezartzen harremanak haien bizilagunekin. Errusiak ez badu onartzen haien herrialde bizilagunen subiranotasuna, honek jarraituko du. Arazo honek jarraituko dugu. Esaten badugu gertuko atzerritarrak direla, esaten badugu Sobete Batasuneko estatu goiak direla edo herrialde goiak direla, arazo honek aurrera jarraituko du, mantendu egingo da. Eta horrez du zer ikusirik izango ez NATO-ren presentziak, ez Estatu Batuen presentziak, ez Europar Batasunak, ez ezerrez. Herrialde bakai independentziaren aldarria egin dute, eta ez dute inolako momentutan adierazi ari guko egiteko prest daudenik. Fundamentalmente por esto, porque ellos entienden la clave
para garantizar su propia... Eta horrexegatik gerturatu nahi izan dira Europar Batasunera eta NATO-ra, haien herrialdeen subiranotasuna zaindu nahi dutelako, mehatxu bat sentitzen dutelako, antzematen dutelako. Mehatxu hori desagertu ezean, gatazkak hor jarraituko du. Gatazka azaltzen duen eremua hor dagoelako. Ez dakit inor galderarik duen, bestela galdera bat egingo dugu hiru gonbidatuentzat. Bai Rulari, bai Nikolasi, bai Mariori galdetuko diegu. Nola bizitzen duzue gaur ordezkatzen duzuen herrialdearen ikuspegitik, nola bizi duzue Brexitaren egoera? Nola hauteman duzue eskualde horietatik? Aprovechemos que mientras sí, pero le está traduciendo a Rulari itzultzen dioten bitartean, ez dakizuk zerbait esan nahi duzun. Bueno, en Asia sí, en Asia se ha seguido con cierta preocupación, ¿no? Asian kezkatuta jarraitu da. Txinako presidenteak egin zuen bisitaldi oso sonatu bat, Erresuma Batura, Brexita baino lehen, eta bera aukera horren aurka azaldu zen. Maila estrategikoan interesatzen zaio Txinari Europar Batasuna indartsua izatea, autonomia bat izatea, Estatu Batuen aurreko kontrapisu bezala ulertzen baitute. Lehen esaten nuena da, Europarrek ez dugu ulertzen Txinan mehatxu estrategikoa bezala, Estatu Batuak bai aitzitik. Una politika exterior, digamos, komun, koherente, pues eso, a China le da margen de maniobra. Eta Txinak beti badu maniobratzeko askatasun bat Europak kanpo politika homogeneo bat baldin badu. Berarentzat erraixagoa da kudeatzea adibidez Estatu Batuekin izan dezaken tira beraren bat. Sin el Reino Unido, pues de entrada... Erresuma Batuko Europar Batasun bat, ez da antzematen eragileen garrantzitsu bezala. Merkatuari dagokionez, armadari dagokionez, gure arazoa ez da gaitasunik ez dugula. Gure arazoa da ez dugula hori artikulatzen politikokin. Beste testu inguru batean Brexita izan litekeen aukera bat gauza batzuk artikulatzeko. Japonia, kasu interesgarria, ez da? Geoian, Japoniako gobernuak eskutitz bat idatzi zuen eta entregatu zuen Brexitaren inguruko ardura azaltzeko. Japoniaren inbertsio inguruko kezka azalduz eta esaten zieten bezalez planteatzeko berriro hori eta ez bazuten aurrera egiten bazuten ba mesedez soft Brexit bat gertatzen eskatzen zioten Europar Batasunari eta Britanian diari. Asian ez diote ongi etorri ematen Brexitari. China eta Japon ados daude horretan eta begira beste gauzetan ez direla ados egoten. Errusian Brexita izan da baieztapen bat erakusten duena Europar Batasunaren gaiberarena desagertzera behartuta baitago eta Brexita urrats bat da zentzu horretan. Uste dute deigarria izan zela Rusiatik adierazpeneko diskretuak egin zituztelako, tentuz aritu zirelako eta hori deigarria da, ez delako ohitura horrela hitz egitea. Baina Rusiako hedabideetan, batez ere telebistetan, Kremlinaren kontrolpean daudenez, Brexitaren alde agertzen ziren. Adosto den, Nigel Faratxe lehen esan duan bezala bere espazio propioa eskaini diote, erraxiatu dein. Aldi berean, berak ere esan du Putin lider handia dela, eredugarria dela, baina Errusiak ere Eskoziako independentzia babesten zuen. Hau da, honek azaltzen du jarrera argi bat dagoela gai batzuen aurrean? Ez. Honek erakusten du nire arerio estrategikoak ahultzen dituen guztiaren alde nagoela. 2011ko manifestaldiek erakusten dute
frogatzen dute Europar Batasuna desagertza interesgarria dela Kremlinaren ikuspegitik, Errusian ikuspegi estrategiko horretatik. Isunek kaltea eragiten diote Errusiari eta espero etzen elementuetako bat Ukrainiako krisialdira dagokionez izan zen Europar Batasunaren batasuna isunen inguruan zeilean behin berritu bat zirela adostu zuten ideia hori sartu zuten eta horrek ahultzen ditu isunen helburuak, baina tira hori beste eztabaida da. Zenbat eta Errusiaren ikuspegia, zenbat eta hautsiago Europaren ikuspegia hobeto. Harreman energetikoari dagokionez, Moskuri beti interesatu zaio estatukide bakoitzarekin hitz egitea bakarka. Ni baldin banaiz gasa saltzen duen bakarra eta zue baldin bazarete erosleak. Niretzat errazagoa da zuekin banaketze egitea, zuek dena ados jartzea eta niri zera esatea baino. Bastante evidente. Bistakoa da. Zilegi da, kasu honetan. Zilegi gainera, baina bere etekinak aldik eta gehien handitu nahi izana, baina badan Mario esaten duenaren isla ere. Banalduta baldin bagaude, ahulagoak gara. Mosketari bezala, indarrak, batasunak indarra egiten du, baina Brexitak erakusten du, ez garela gai, posizio komunak artikulatzeko. Eta horrek Europa ahuldu egiten du. Eskerrik asko. Rulari emango diogu hitza. Okay, now the BRICS deal does not and did not have a direct impact on people here. So most of the interest was, they looked at it as an illustration of Western democracy and its dynamics and how it worked. Many were impressed. They spoke a lot about how the people had a voice, how the people actually made their voices heard, and how they were able to affect the decisions, regardless if they approve or disapprove of how wise this decision was. So it was just another way of people looked and they saw people having a voice, I think. The other thing is they saw also things changing. They felt that, okay, if this is happening in Europe, it could happen in other places. But the interest was not more than that. It was just an illustration of the dynamics in Western democracies. It doesn't have a direct impact on the people here. Or at least it was not seen as such. Thank you, Lula. Bueno, no sé si... Yo quisiera hacer un par de preguntas con... Aprovechando que has nombrado lo de... Bai, nik galdera pare bat egin nahi dut Brexita aipatu duzunez, Amar Isik ekonomialari burua izan zen Europako Banku Zentralean, eta berak esan zuen, bere obra, euroa kartez egindako gazteru bat bezala, eroriko zela, beraz, kontuatzen erresistituko zuen, baizik eta zenbat iraungo zuen, eta Brexita edo Baloniarekin gertatu dena, Kanadarekin edo Estatu Batuekin akordio bat sinatzea, Japonarekin akordio bat sinatzeak, edo sinatzeko ezintasunei izateak, ba, horri gehituta, Britania handia, bezalako herrialde bat ateratzeak, ekonomialari nagusi izandako batentzat erakustea, ba, desagerpen horren, urratxetako bat dela, ba ezakit, barruko ekorrela pentsatzen badute, sortzaile ekorrela pentsatzen badute, ezakit, nik kanpotik nola uten baten gaituzten. Ze asko ez egiten da Brexitari buruz, azken aldian, baina ez dago soilik Brexita, Europaren demografia ere dago, bada herrialde zaharkitua Txinarekin, Indiarekin alderatuta. Jendeak ez ditu jaiotze, gure herrialdeek ez dituzte jaiotze tasa handiak, desintegrazio elementuak daude demografian. Dando a entender de que las alarmas están encendidas
Eta asko ari dira alarmak pizten Europa aktore global bezala izendatzea batira. Ez dut esan nahi ez gaituztenik serio hartzen noski integratzeko borondatea eta bar egon daiteke. Baina nire ustez Europan badaude adierazleak erakusten dutenak Europaren zama murrizten joango dela. Eta bere aukerak murrizten joango direla. Txinari interesatzen zaizkio harreman bilateralak. Acaba de decir que va a caer como o puede caer que tiene elementos, ¿no? Que el modo de funcionamiento no puede ser. Batez ere nire ustez aipagarriena da hori adituek beraiek, sortzaile beraiek esate dutela, hau amaitzera doala, beraz, Brexita aipatzen dugunean, eta esaten dugunean, ekialdera begiratzen dugula, gaur, eta nik galdetzen dena da, nola antzen baten gaituzte, oza, ez dakit nik oso itxura ona ematen ari garen. Dice que será el de los chinos, pero que el camino hacia la irrelevancia, hacia que los niveles de bienestar... Esaten dute, goita bat garren mendea, txinatarrena izango dela, baina uste dut gauden bidean, ahultzen ari garela, eta ongizate elementuak ere handeatzen ari direla. Leioa zabaltzen ari garen ez, jakeneko nuken nola ikusten gaituzten bizilagunek guri. No sé, no me gusta mucho. Eta bigarren hausnarketan, baniri Putin etzait asko gustatzen, baina Erdogan ere ez. Barkatu baina mikrofona urruntzen badu ez zaigu soinua heltzen eta ezin dugu itzuli. Eta iruditzen zait orain hobe dela ez egitea absolutoak, antropozenoa hitz egiten ari gara, ez da, gizakiaren aztarnaz. Planeta bezala, baitugu eztabaida existentzialak. Eta ez zait gustatzen, baina iruditzen zait ziurgabetasun garai hauetan. Yo miro el mundo y veo Japón y el cambio constitucional, veo Filipinas. Ikusita zein aldaketa gertatzen da diren Japonian, Filipinetan, Txinan, Errusian, Europako herrialde askotan. Ikusten dut krisialdian burdinezko ukabila aplikatzen dela. Eta orain arte ezagutu dugun hori kontraboterena eta iruditzen zait sartu garela aro batean zeinetan dinamika aldatu egin den. Ez dut esaten Txinako eredua kopiatuko denik, baina Turkia ikusten ditut zertzen ari diren lidergoak eta ez dira Europak esportatu dituenak espiritu bezala, ez da? Ari gara agintari gogorrak edukitzen orain, horie bozkatzen ari dira. Orduan nire galdera da, txinatarrak izan dituzten agintari horiek gaur komite zentrala abiltzeko plenarioa izan dute eta Rusiarre beste maila batean, ez duz esaten nahi direnek esportatzaileak, baina prendio Hungrian, Polonian, Turkian, bakoitza bere desberdintasunek, baina badago zerbait ez den agian Europan errepikatzen barkatu ez da agian historia errepikatzen ari denik dela, ari dena, baina bai ari dela errima errapikatzen, eta uste dute ikusten ari garela etorkizunan izango dugu musika nolako izango den. Dejamos a Rula? Sí, porque así, ¿no? Yes, I think people do see Europe as a fading power, but still powerful. And they know it still plays a major role, even here in the Arab countries and in the Middle East, they still have some leverage, they still have some influence. Now, the perception is that it has lost its ability to decide on its own, and that in most of the cases, especially when it comes to the Middle East, it's mostly following the US lead, and that even when there's a disagreement on different approaches on specific issues, still the US leads and Europe would only tag along. That doesn't mean that they feel it's irrelevant, because they are relevant, and there is a lot of aid that the Europeans
have poured in the past few years in different sectors. So people think that with that leverage, they should be able to do more in order to influence the leadership in the Arab countries, in order to hold them more accountable. But yes, it's a fading power in many people's eyes. Nicolás. Sí, pues comparto mucho de tu reflexión en cuanto a la proyección de cómo se proyecta la Unión, ¿no? Bai, nire ados nago, batasuna ulertzeko modu horri buruz, ahulezia bat, hau tematen da. Eta horra arazoa ez dago ez Txinan, ez Japonian, ez Filipinetan, guztaute... Europar batasuna berarena dela erantzunkizuna. Estatukideek eskaintzen dituzte negozio batzuk, ikusgaitasun politikoak eta abar. Europar batasunarekin harremanetan jartzen diren herrialdeek badakite Alemaniarekin, Frantziarekin, Italiarekin edo dena delakoarekin harremanetan jarri behar direla. Eta honek ahuldu egiten du gehiago, Europar batasuna bere pisu politikoa ahuldu egiten da. Mínimo común denominador o la búsqueda de aquello que badakigu ala ere Europar batasunaren kanpo politikoa dela gutxiengo izendatzaile txikien komun izendatzaile txiki komuna. Hori ez digu harritzen, baina politikatan eragiteko orduan baditu muga batzuk, eta Ukrainiaren kasuan agerian geratu da hori. Alemania da batez ere eragina duena, eta Merkelek nahi zamadu zerbait, bidali dute Holland berarekin zamateko itxura Merkel bakarra zena hori egiten. Pero lo único que discrepo un poco con tu reflexión es nago dos gauza batean, zure osnarketan ikusi dudana, da guk daukagun iturari Europan, gure burua zigortzeko. Europari begiratzen badiogu, badirudian baseigarren mendetik dagoela beherakadan, ez da? Beti hitz egiten dugu, beherakadari buruz. Eta Mario kasan duen bezala, nik uste dute borondate politikoa falta dela. Borondate politiko hori artikulatzeko borondatea falta dela. Brexita, porrot bat da, noski. Eta Londresen... kezkatuta daude. Eremu ezen metropolitarrak direlako Brexitaren alde bozkatu dutenak. Haiek gainera, alde bozkatu dutenek ez dute biziko Brexitaren alde ona edo txarra esan daitekena. Eta irakurketa bada Europar batasunaren desartikulazio hori, baina badago beste irakurketa bat ere. Egin duen zarea, hain da handia, ez dakigula nola egin daitekeen Brexita. Bai, esan dute Brexit means Brexit, hau da, Brexitak Brexit esan nahi du, baina ea nola egiteratzen duten. Ez dugu elkarri minegin nahi, baina mendekotasun handia dugulako elkarrekin, baina honek zure bigarren osnarketa horretara garamatza ez da, nola ari den burdinezko ukabilaren aldeko jarrera bat nagusitzen, itxura hori ematen. Ikuspegi nazionaletik, ikuspegi razionaletik barkatu eta ekonomikotik ezin da Brexitaren alde egin. Bozkaketa eta hiru egun geroago esan zuten bai, kopurak asmatu egin dituen, aldeko ekori esaten zuten, ez da baina bozkatu gunez segi ezagun aurrera. Una tendencia global, o al menos muy evidente, en el mundo occidental. Beraz, Mendebaldean, Erdogan, adibide asko ditugu, Trump, Erdogan, Putin, Le Pen. Eta Putin honetaz mesedea ateratzen saiatzen ari da. Pero él sí está tratando de sacar provecho de esto. Su apuesta clarísimamente en Francia es... Bere apustua Frantzian da Marine Le Penen aldekoa. Eta bestela Sarkozy, bueno, ikusiko dugu, ea bera den kontserbatzaileen hautagaia. Baina hor dago, biztan da. Eta hori, gauz, materializatu egiten bada, ez badago hain lotuta krisialdiarekin, Mario Klein aipatu du, erdin klaseek jasan dutela, batez ere globalizazioaren kaldea, votan opciones
que pueden poner en peligro al proceso de construcción europea. Buskatzen dituzten aukerak arriskuan jartzen dituzte Europako eraikuntza prozesua. Espainiaren ikuspegitik, Europar Batasunaren proiektua porrot egitea oso berritxarra da. Uste dudalako Espainian adostasuna badagoela Europar Batasuna irten bide bat denalen inguruan. Ara joaten gara, Europarrekin elkartzen gara eta oro har ona da denontzat. Beraz, korronte hori edo joera hori uste dute hemendik kezkaz. Ikusi behar dugula, baina hor dago, bada erronka oso garrantzitsua. Luzatu gara gehiagi, azkeneko osnarketaren bat, Mario? Ez uste dut nahikoa esan dela. Sí, me imagino que toda la gente que está aquí está ya, bueno, pues... Tengo que, ya, joateko goa ez, baina joateko beharra dugula, altxatzen ari dira, denak, beraz ez dugu gehiago luzatuko, eskerrak emango dizkegu, hiru gonbidatuei, gogorarazi, hemen urrengo saioa hemen izango dela, azaroaren 8an, Europa kosmopolitari buruzko, itzaldi bat egongo da Bilbon 24an eta 22an konferentzia berbera egongo da, baina hemen Santelmo Museoan espero dugu ez joatea beste lekuetara, hemen egongo gara pribazitateari eta kontrolari buruz hitz egiten. Zuen guztien presentziagatik placer honi bat izan da, ha sido un gran placer tenerles aquí a todos ustedes. Eskerrik asko ere noski gure hiru gonbidatuei, Rulari Jordaniatik, Nikolas eta Mariori. Y hasta la próxima. Mila esker. Arte.